Gogoratorri zait, oindala bi hori duitu egun, hemen plazan, kantoitxokoan ginela, batek esatu zidan. Omenaldi hauek, behin gare batezkero, globo bat bezala izaten dut. Puztu eta puztu eta puztu. Horrek hau egin dik, besteako hori egin dik, besteako hori egin dik, besteako hori egin dik, eta azkenian puztu. Globoa lertzeko zorian egoten da eta lertzen da nian, akabo ez da. Azken batean, bakizu, lobera azkera goten gena. Erretiroan gauden ez zira, holako zakitzen dira. Bueno, dena, globo horretan daudena, hau merezi dezu, hau egin dezu, ez dakiz zer eta horrak izan. Ez desasiko merezi ditan, ez dutan merezi. Ez ez importa. Hau, merezat, opari bat da, erregalo bat da, eta bere horretan hartzen du. Baina main esan egizu gana da, hau, ez da nire erregaloa, nirezako erregaloa bezik eta zuei urrietako herriari zor diodan erregalia edo oparia edo. Ez da nire lana, bezik eta guztio egiten lanaren parteide izan naiz eta zuei zoizu guztia. Eta eskerrak eta nire opari hau eskintzen dietere baitare inozkoa talde honi, jarrai duzela bere lan horretan, eta agian globoa puztu ez dadin gehiagin eta aldeartu ez dadin, nik egin delana da zuei eskeni eta zabaldu guzti hori, eta ni ezargabe geritzen naiz, lasai. Mila eskeztu guztioi eta bezarka bat. Bye.